beste gobernu mota bat ezartzeko udaletxean. Argi dago, eta hori ere komentatu dugu, badirela beste modu batzuk gauzak egiteko, demostratu nahi dugu beste modu bat dagoela, froga bat da hemen orain kalean gaudela bilera edo prentsaurreko hau egiten barruan horretarako gela bat dagoenean, eta horrek adierazten duena orain arte udalean egon den sektarismoa. Eta noski aurrerantzean oso garbi dugu hau ez dela berriro errepikatuko gu udal gobernuan gaudenean. Hortik aurrera berriro errepikatu badaudela kointzidentzia oso handiak programetan eta nahi dugula hori aurrera atera. Haiek Arantzaditik printzipioz maigaineratu dute haien disposizioa udal gobernua apoiatzeko investiduran baita geroko gobernuan parte hartzeko ere. Hau baldintzatua dago urrengo asteetan, urrengo bi asteetan egingo ditugu lan bilerekin eta baita ere noski hori ez, bakoitzaren asanbladatan hartu beharreko iritziak eta laguntza.